Gaur ere hemen bildu gara, azken 15 urte hauetan Aldundiari eskatzen dioguna behingoz bete dezan exigitzeko. Iruña Beleian aurkitutako pieza arkeometria berabiliz egiaztatzeko eta aztarnategia zientzia arkeologiko bitartez industeko. Urrian ospatu genuen 4. kongresuan garbi geratu zenez, geoz eta aditu gehiagok berreste dute grafitoen benekotasune. Baina hau laborategin berratsi behar da. Bestalde, aztarnategian ezin da ondea makinaera basatian erabili. Toki batzutan, arresiko mendebaldeko aten kasu, 4 metro baino gehiago zulatu dituzte. Dei egiten diegu Euskal Herriko eragile kulturalei, Arantzadi, Eusko Ikaskuntza, Euskal Herriko Unibertsitatea, aztarnategia bisitatu eta beraien iritzia plazaratu dezaten. Euskal Ondarea! Euskal Ondarea! Defenda dezagun! Grafitoak! Datatu! Grafitoak! Datatu! Grafitoak! Datatu! Azkenik, Arabako Foru Aldundiari joku zikinak alboratu eta herri ikuspegi aintzat hartuta zientziaren eta gure ondarearen alde egin dezan eskatzen diogu. Onartezine baita, beraiek azken aste honetan plazaratu dituen faltsutze akusazioak epigrafia erromatarrak begiratuta Zesar eta Neron ugari aurkituko bai dituzte. Iruña Beleia argitu, ez suntxitu.